Greziako kolonizazioa. Zergatik gertatu zen Greziako kolonizazioa? Kostalde zabala eta uharte ugari zituen Greziak. Eta, horregatik, greziarrek nabigatzaile trebeak bihurtu ziren. Itsasoa greziarren komunikazio eta merkataritza bide nagusia izan zen betidanik. Eta, itsasoarekiko lotura estu horrek emigrazioa erraztu zuen. Jatorrizko polisetatik abiatzen ziren espedizio haietan baziren nekazariak. Jabetzarik izan ez eta lurralde urrunetan lur joriak aurkitu nahian abiatuak. Baziren zorrengatik esklabo bihurtzeko beldur ziren hiritarrak. Baziren gobernu tiranikoetatik iesi zebiltzanak. Baziren merkatu zabaldu nahi zituzten merkatariak. Eta baziren abentura gogoa zuten marinelek. Polisetako gobernuek migrazioak sustatu zituzten. Lanik gabekoen kopurua gutxitzen zituztelako. Itsasontziegintza diru sarreren iturri garrantzitsua zelako. Eta, gainera, gizarte gatazkak murrizten zirelako. Greziako koloniak Mediterraneo itsasoan. Nolakoak ziren polis berriak? Greziarrek kokatzeko hautatzen zituzten lekuek ezaugarri komun batzuk zituzten. Itsasoz iristeko modukoak ziren, erraz defendatzekoak. Kostaldetik gertuko uharte batean edo muino baten gainean kokatzen zituzten. Eta, ura eta landatzeko lur emankorrak izan behar zituzten. Hiri berriak edo koloniak sortzean jatorrizko hirien edo metropolia ereduari jarraitzen zioten. Hala ere, polis independienteak ziren metropoliekiko. Baina, merkataritza eta kultura harremanak izaten zituzten haiekin. Kolonia askok beren dirua ere egin zuten.